Etorri ziren, estatuaren biktimen legea aprobatu zanean, Jusapoleko kideak egon ziren gradan, ez? Han, arrabotsa handia eduki zuen interbentzio oso gatazkatsua, oso sutsua, oso potentea, eduki nuen euren kontra, ez? Eta zergatik ekartzen dizut hau momentu hartan pentsatzen duzu, ez baduzu horrela aritzen zertarako zaude hemen, ez? Iraingarria zen, biktimak aitortu behar dan egun batean poliziak etortzea parlamentura, esatera, hori gezurra dela, ukazioan hartzeko poliziaren bortizkeria sekula ez dela existitu, eta pentsatu nuen, orain ez badugu jasotzen pizkat gogor, hauek berriro etorriko dira. Eta horrela jaso ostean, sutsu eta eurekin konfrontatuz, berriro ez dira agertu parlamentura. Eta nik pentsatzen dut, momentu hartan, egin nuela egin behar zana. Orduan, momentu emotiboak eta oso karga emozionala handiarekin, baina nik uste dute denetarik ikusi dudala 12 urte hauetan.